Well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. Bueno, oin joko atzera porruzaldea buelta bikoa. San Antonio dago inguruan, jai dago inguruan, urkiuna laneko paguaren ondoan, Mauritzia. Arratsaldeon Lasaie eta ongi etorriak Lasaieko meriendetara Euskal Dantza Jaialdia 2020! Bueno, arratsaldeon guztioi, hementxe gaude. Hementxe ditugu. Batean, Eder Pikaza, Eneko Olaziregi, Txomin Elorza eta bi gonbidatu gehiago. Bi kide berri izango ditugu hemen meriendetan. Hementxe, Zapiaren azpian nor dago, aber Zapi hori bera? Itziar, Ziria! Arratsaldeon Itziar, zer moduz? Arratsaldeon guztioi! Bueno, hasi gaitezkeia saioarekin, ez da, Eneko? Bai, hasi bai. Bueno, lehenengo beste pertsona bat ezkutuan dagoela. Barkatu, azte... Atea jotzen ez, indano... Vale, nor dago hor? Kaixo! Xabier Mendizabal! Bueno, ongietorriak Lasaieko meriendetara, bai, eskatu zenuten eta bueltan gara. Gosariekin egin genuen gure ibilbidetxoa Lasaie jaietan, eta eskatu zenuten, ea bueltatuko ote ginen. Ederrek erronka bat jarri zuen, 200 suskriptore, 200 arpidedun lortzen bagenituen gure YouTubeko kanalean egingo genituela Gosariak, eta zer gertatu zen, Eder? Hortxe gaudela gutxi falta, 226. Baina esan behar dugu, epea ja amaitu zela. Epea amaitu zela. Luzatuko nuke igual. Ikusiko dugu saio honen amaieran. Bueno, haindik 15 Hori da, oraindik horietan. Venga. Ikusiko dugu zer egiten dugun. Hemen txegea meriendetan, baina saio berezia, Euskal Dantza Jaialdia. Beti urtero eskolan egiten duguna, aurten ere telematikoki egin beharko duguna, jaiak bezala. Eta hementxe gaude, lehenik eta behin, geure buruak pixka bat aztertu zeren, klaro, badakizue egun hauetan telebistan ikusi badituzue saioak eta horrela, beti, horre, tertulianoak aurrekoan ikusten nuen, La Sextan esaten zuen, ez dia tertulianoak, dia analistak. Hauexek dira gure analistak. Hemen txenere alboan, Eder Pikaza. Eder Pikaza da aditua pixka bat, mundo rural, deitzen zaion horretan. Pixkat baser ingurua, ze hortan... Landa eremua, hori da, Eder, landa eremua da zure gaia, ez da? Bai, hortxe, internaniz, baratzen, oiokin, bai, hala. Bueno, landa eremuari buruz hitz egingo dugu Ederrek, hemen ondoan Eneko Olaziregi, Eneko txapeletan aditua, ez da ala, Eneko? Bai, nire tamainako aurkitzen, nahiko lan eukitzen dut, imaginau. Hori da, izan ere badakizue, Enekok burua tapatu behar izaten duela ez oztutzeko, eta horregatik, zapeletan espezializatu da azken urteetan, eta hementxe, Eneko Olaziregi txapeletan aditua. Hementxe, nire azpian, Itziar Ziria, ezagutzen duzue aurre eskuntzako irakasle bezala, zuen irakasle ere izango zan ziurrenik, baina bada ere aditua Euskal Jantzietan, ez da ala, Itziar? Bai, hortan ibiltzen nahi, dantzari izateaz gain, jantzietan ere aditua. Ez dakit hau esan daiteke, baina Itziar ari da proiektu batean lanean, pixkat uztartzeko irakaslearen mantala aurreskuntzakoa eta Euskal jantzia. Zerbait Euskal mantala. Ez dakit, zerbait aurreratu dezakezu, nola doa proiektua? Ez,
Dana sorpresa izango da. Sekreto, venga, aztu esan degun hau, Zea, nola zan, Men in Black, aztu. Itziarren ondoan, Txomin Elorza, bueno, Txomin, zu nola aurkeztuko zaitu, aurrekoan aserretu zen esan genuelako zela filosofaria, Txomin ez da filosofaria. Kaso honetan da antropologo, kultural eta folklorista. Ez da horrela, Txomin? Bai, baina tertuliano paperen jarraituko dut. Ez du analista. Analisto. Hoi da, nik uste hori analisto da. Baten batek esango du, Txomin ez da aurrezkuntzakoa ez da lehen hezkuntzakoa, claro, baina Txomin folklorista da eta antropologoa, eta behar genuen. Eta LH eta HH ez dago antropologorik eta ez folkloristarik. Eta hortxe, Xavier Mendizabal. Ezagutuko duzue, bueno, aurkezle profesionala delako. Ez da ala, Xavier? Bueno, aurkezle, maixu, dantzari eta epaile denetik egiten denik. Bai, ezagutzen zaitugu eskolan hainbat jaialdietan egiten duzun funtzio horrengatik, benetan funtzio ederra eta izue. Hasiko gara jaialdiarekin, baina esaten... Komentarioa dago Txomin berez txutxendari dela. Txutxendari, egia da. Eso, hora gertu da, Bai, hori, hemen jarri dute? Bai, Txomin da txutxendari, hori da, jarri du. Bueno, segurazki txutxendaria jarria. Bai, ala da. Lasai Donostiak jarri du. Lasai Donostiak entitate bezala. Osea, Lasai Donostiak abstraktuan. Hace nivela, Txomin, hace nivela. Bueno, hasi baino lehen, bidali dit oraintxe Inaziok WhatsApp bat, zer da hau? Arpide dun berria. Iker Mijango sarpidetu da Lasaieko kanalera. Apa Iker, arpidetu zuek ere, venga, emaio zue. Bitartian nik bilatuko hemen, porque karo, hau da festa bat, erakutsi barko nizueke, nola den hau, baina, idatzi dit Inazio Alvarezek WhatsApp bat esanez, batzuk eskolan daudela. Bai? Bai, hor nun baten batek gaizki ulertu du, ezakite, ikusiko dugu lehenengo ezakite, bideo bat bidali dut WhatsAppera, sartuko dut. Aurrera, bideoa. Bueno, jaiak ondo, ez? Bai, gauza polita. Ondo, ateratzen. Sí, bueno, bien, ¿no? Pero yo lo único, el vídeo ese de la Salle no sé, a mí no me hizo mucha gracia. ¿Y el chaval ese sabéis quién es? ¿Trabaja en el colegio? Yo, la dut. Hau? Zirkularran irutan hasten zala jartzeu, baino, no sé. Hemen ez dago inor, baina nik ere iruretan zala jaso nuen. Pues se habrán mandado mal a circular, porque chico, últimamente nos están volviendo locos. Una cosa y la otra se habrán equivocado. Es de tuste, ¿no? Pues no sé, eso o se han quedado todos dormidos en la siesta. Dana gu izan ezik. No, se habrán quedado dormidos. Eta hortxe, lo geratuko ote ziran guztiak. Bueno, hortxe ikusi ditugu gure gurasuak, gure gurasuak deituko diegu hemendik aurrera, hortxe, ez dakite, antzarik topatzen badezue, hemen goiko filan gaudenekin, antza topatzen badezue, esan behar dizuegu, ez dela, osea, dela koinzidentzia, ez da? Gu hemen gaude, nola, itokitan. Eta ez liguke denbora emango. Ateratzeak, rap, ez dakiz zer, raut bat bestia. Bueno, gurasuak, zenbat maite ditugun, zenbat botatzen ditugun faltan ere, zeren gurasuak ere eskolako parte dira. Eta gaurko egunez, ikusten genituen beti, baiaren atzean. Hortxe nola jartzen diren, baiaren atzean, zintaren atzean, eta horrela. Bueno, gure gurasuak, hemendikan agur bat eta musu bat aiei ere, eta Xavier, uste dut nik ja txapa utziko detela, eta hasi gaitezkela jaialdiarekin, eta berez ez zure ezatiarekin. Bueno, oso ondo. Badakizue urtero, jaialdi hau antolatzen degula Euskal Dantzekin, klase bakoitzean, maila bakoitzak antolatzen dugu edo prestatzen dugu dantza bat, Euskal Dantzak, bueno, bakizue zer dira, kultura batean,
hor sartzen dira musika, sartzen dira artea, eskulturak, pinturak eta dantzak ere bai. Eta dantzaren barruan daude dantza propioak, gureak direnak. Daude beste dantza batzu, munduan zehar ere ikusten ditugunak, guk dantzak, euskal dantza asko ditugu, eta oso ederrak, aberatsak, eta horako zerbait ikusiko dugu gaur. Aurten ere, aukera hori izango dugu. Ez dugu hemen patioan egingo, baina egingo dugu hemen. Azkeneko hilabetetan formato txiki honetan sartuta gauden, errektangulo txiki honetan, hor ikusiko dugu hainbat dantza. Eta hasiko gara 3 urteko... Eneko, Eneko, mira, que no, osea, nik ez dut aguantatzen. 3 urteko. Xavier, osea, barkatu, que no, osea, nik ezin dut, Eneko. Begira, Xavier, zaude lasaieko meriendetan, Badaki, Xavier ezagutzen duzuenok, eta bueno, urteetatik irakasle bezala euki duzuenok, badakizue Xavier broma zale amorratua dela, eta horregatik, Xavi, zer esango dizut, oso pozik gaudela, ze gaur arratsaldean zaude gure menpe. Hau da, zuk badituzu zure gauzatxoak, zure bromatxoak, baina gaur zaude gure menpe, teknikaren menpe, nork esango luke, nola aldatzen diren gauzak kamarada. Horregatik, begira, bidali diguzu gidoi bat, hemen txedakat, bidali diguzu gidoi bat, eta begira, gidoia, agur gidoia, begira. Hala, venga, begira, Xavi. Venga, gidoia, ala por ahí. Loro. Bueno, eta... Gosarietan gaude, Xavier, eta gosariak meriendatan gaude, eta meriendak zer izango liratezke eguraldia gabe, Bueno. Gaurkoan ere eguraldia jakin behar dugu. Dantzak ikusiko ditugu, lasai, dantzak ikusiko ditugu, baina... Dantzan oso garrantzitsua da eguraldia, bai. Beraz, ikusiko dugu. Eta guk aditu badaukagu eguraldian. Hori da, beraz, uste dut pres dugula ja, ze gaurkoan zuzenean ari da, eta behasaindik, zuzenean, Raúl Pérez Conde! Eguraldia! Kaixo kuadrilla, eguraldi ona, euriari du eta oso eguraldia proposa, etxe barruan dantza egiteko. Plazan dantza eginez gero, apretak eta abarkak guztiko genituzke. Eta esarak esaten duen bezala, que mucho abarka, poco apreta. Segi dantza horiekin eta aurrera. Eta hementxe eguraldia, Raulek esan digu, quien mucho abarka, poco apreta, Neko? Oiga, beraz, ni abarketan ez naiz aditua, ni txapela. Beraz, Xavi, esaten genuen, bakizu. Bueno, utziko dizu aurkezten, eta bar, baina meriendetan gaude, beraz arauak gureak dira. Eta meriendetan gaudela, Eneko, Eder, Itziar, Txomin, Xavier, zu ere, zerbait duzue hor meriendatzeko? Bai, ni bai. A ber, zer duzue? Nik belarra, ardiak bezala. Nik ura. Zukura? Nik baita ere, landareak. Landareak, Eder, zuk zer duzu? Nik horrelan urdai azpiko badakat, baina ez daukat nola moztu urdai azpiko. Ez, begira, ikusi. Hementxe argazki honetan, Xabi, zuk ez duzu ikusten, baina hementxe ikusten ari gara, Xabier Mendizabal bi labanekin, ez dantzan ari dela dirudi, baina... Hori Xabier alda, horri hile gehiago daka. Nik esango nuke... Badakizu ze argazkitaz ari garen, Xabi? Xabi dago deskolokatuta. Bai. Bueno, hortxe... Hau aspaldikoa da, ja. Ile asko neukanean, eta, bueno, orduan hanka ondo altxatzen nun orduan. Altxatzen da pixkatxo bat, baina lehen asko. Dantzari fina izan, ez bere garaian, ez nire. Bueno, ikusten da hemen Xabi ere gaztia izan zala, oain gaztea bada, gaztetasura barruan darabagun zerbait da, baina, bueno, Xabi, nik uste ja utziko zaitugula aurkezten, eta uste familiak ere desiatzen egongo dia ikusteko gure ikasle bidali guten dantza, ze dantza ederra. Hemen ikasleak, que guapo Xabi. Que guapo. Hori garai batean, igual oain que feo Xabi, baina...
¿Qué tipo tienes? Aurrera jarraitzaileak izango dituzu, Hombre, Bueno, Ojo, ojo. Gustatu zaizuenei argazkia, Dantza me hori da, gusta. Eman... espata dantza txikiekin egiten den dantza. Eta kasu horretan, askotan ezkontzetan eta dantzari eskatzen digute, gero kanpoan dantzatzen dugu, baina barruan ere dantzatzea. Eta orduan hor ezkontza batean ari ginen, eta Baina, Xabi, hori ez dakit pixkat nork, baina arriskutsua Bai. da, ez? Espatakin dantzatzia toki itxi batean, Claro, nik ezagit, koronavirusa baino arriskutsuagoa, Horreko ensaiatzen dugu, ez. Gero saltoak eta matitugunean kontrolatzeko, ez dela espatak ez sartzeko gorputzean eta holako. Vale, bueno. Ba, gaurko aholkua, hasi baino lehen, aholkua, dantzein behar badezue, ez sartu espatarik gorputzean. Eta horrekin ja, aurrea. Oso ondo. Bueno, Xavier, hasi gaitezke, zeintzuk bidali dute lehenengo dantza ikusiko duguna, zein da? Bai. Bueno, lehenengoa da zapatagin dantza. Zapatagin dantza da berez lapurdikoa, lapurdi Hendaia, Donibane Loitzun, Baiona eta inguru hortakoak, eta berez imitatzen du lan bat, ez? Lan hori da, garai batean espartinak eta alpargatak egiten zituzten, lan hori imitatzen duen dantza bat, eta horrela, pausoak eta pixkat hori oinarri bezala hartuta, pausoak horre egiten dira. Eta bueno, oso dantza polita da, batez ere txikiekin eta aurrekin oso ikusgarria eta benetan polita. Ja nola egin duten 3 urteko hauek, venga. Aurrera 3 urtekoak. Eta txalobero bat 3 urtekoentzat ederki egin dute eta, bueno, baten bat lagunduta, ere, klaro, etxean grabatzeak hori du. Bueno, zapatagin dantza ikusi dugu, 3 urtekoek eginda, eta orain urte bat gora. Eta nork aurkeztuko digu dantza hau? Ba, nik bertan 4 urtekoek egingo dute, San Petrik dantza, iparraldeko dantza bat da, eta Nafarroako Baztanen ere dantzatzen da. Irri dantzen taldean sartzen den dantza bat da, eta dantza honetan musikarekin batera gorputzeko atal desberdinak lurrean jarri behar ditugu. Honi ere, ipurdi dantza deitzen zaio. Oi. Itxoin, eneko, zer daukazu hor? Nere katzontzi doke garritutik. Ipurdiak intazzer ikusia zeukan zerbait, eta hauxe garritut. Hemen, esan behar dizuegu, egin dugu gidoi bat aparte, Xabik etzekina, baina hor badirudi eneko ez duela oso ondo ulertu. Bueno, Itziar, gainera, zu 4 urteko irakaslea zara aurten. Beraz, zure gelakoek ere egin dute, Uxueren gelakoak eta zure gelakoak. Venga, ba, aurrera, gogoz nagota. Venga, haupa 4 urtekoak.
Eta hortxe 4 urtekoak hauentzako ere txalo bero bat, zuek ere etxetikan txalo, A ber, eta hemen etxatean txaloak jartze dituzu, baina... Bueno, Txomin, irri dantzak, apunte txiki bat, antropologikoa, irri dantzen inguruan? Bai, bat esango, baina hau zea da, ipurdi dantza da, ezagutzen zuen dantza kuduro. Bai. Dantza du kulo. Politikoa da, ez? Guztiak antropos gizaki talde horretan daudela, baina kultura bakoitzak bere modura, bere erara, moldatutako bertsioak edo sortzen ditu. Eta hau da, dantza kuduro, baina pixka zarxiagoa, eta geuri. Con el culo. Bueno, Xabi, urrengo urtean uste dut, Txomin egongo dela zurekin aurkezten, Hor, ez? irri dantzak bastan inguruan dauzkate olako multzo bat 11 irri dantzekin, eta dena dia pixka tankera ontakoak, oso interesgarria eta politak ikusteko. Orduan, Elizondora joaten bazaretegunen batean, igual, aukera izango dezu hori ikusteko. Irri dantzak ikusteko, bueno, ederki. Xabi, nik uste Txominekin pareja honaita ez duela aurkezteko, jaialdia. Urren urtean, igual... Bueno, aurrera jarraitu behar dugu. HH 5 urtekoak, ja, HH-ko azken urtean daudenak, urren urtean, lehen hezkuntzako lehenengo mailara. Ai, ama. Bueno, hauek txapeloaz dantza ingo dute. Txapeloaz berez, musika ez da gure musika bat da, berez irlandar musika bat da. Eta, gaur egon ja globalizazioarekin ere, beste lekutako dantzak ere iritsi zaizkigu, eta gure plazetan dantzatzen dira. Eta egin dutena da, Patxi Perez da, olako erromeri pilo bat antolatzen dituen musikari bat. Eta berak ekarri zuen honuntza, eta, bueno, talde asko daude hola gaur egun plazan dantzatzen dituztenak, ez? Herri guztietan daude, eta hauek, hasi zian txapeloaz hau egiten, eta korro handi batean egiten da dantza, bikoteka, eta bere ezaugarri nagusia da, bikoteak aldatzen dijoazela, musika eta dantza aurrera dijoan neurrian, aldatzen dijoaz. Orduan zu, hasi zaitezke dantzatzen neska edo mutil batekin, baina gero bukatzezu beste urrengoakin, azkenean, plaza erdiarekin dantzatzen dezu. Hori niri gustatzen zait. Hori da, claro, horrela... Bueno, beraz... Horrela, ligatzeko aukera handia dago, Horregatik. Ligatze kontuak... Ryans, polka, horrelako zerbait. Claro. Ligatze kontuak gero izango ditugu izpide, izan ere hortarako tartea ere izango dugu, baina orain 5 urtekoak adi, zeren agian bueltan, nola aldaketak dauden, agian karratuak aldatuta daude. Eta ni nago Orbeian, Txomin dago hemen Goian, eder... Bale? Orduan... Geratu, Hau da, lektura, zer da, lektura abilekt. Ikusten da, eta 1, 2, 3, iluna, eta gero, abertze ikusi dezun. Abertzen bat hitz irakurri dituzun. 5 urtekoak, nola zan dantza, Xavier? Txapeloaz dantza. Txapeloaz, aurrera.
txaloero bat, hauentzat ere, 5 urtekoentzat, bueno, eta primeran egin dute eta abisatzen digute txatetik, arazo tekniko txikiren bat omen dago, nila urduritzen nahi nintzen, porque arazo teknikorik gabe zuzeneko bat eza ezer, eta esaten digute desfasea dagoela irudia eta soinuaren artean, hau da, bida, hortxe neurtzeko, aber desfasea dagoen. Bueno, desfasea baldin badago, egin behar dezuena da, itxi eta berriro ireki, bale? Berriro sartu bideoan. Hori egin dezakezue F5 ematen da rekargatzen da, edo bestela itxi navegadorea, berriro ireki eta sartu bideoan, eta horrela ja hartuko dezue ongi. Printzipioz, hori izaten da, ez dakit norbaiteke zerbait baldin badu, komentatu dezala txatean, YouTubeko txatean, edo abilduak askabilen ere, eta saiatuko gara moldatzen edo konpontzen. Leno, ligatze kontuak aipatu ditugu eta enekoia gorrilla jarri da, eneko gorri-gorria zaude. Baina gorrilla da honek berua ematen dialako, Bai, la gorrilla, la gorrilla. Eneko gutxi lotxatzen da. Bai, nik ez dut ikusi inoiz. Ez que ez dut inoiz ligatu, horregatik da. Eneko da, sinvergüenza da, eneko. Hoi da. Bueno, eta ligatze eta ez ligatze kontuetaz, itziarrek hitz egin behar dugu, izan ere, esan dugu, jantzietan aditua dela, eta dirudirenez, jantziek bazuten horrelako kontuetan funtzioren bat, ez da, itziar? Bai, bira, garai hortan, jantziak eta jazkerak asko hitz egiten zuten, bai, etzegon ohiturarik gaur egun bezala gure barrukoak askatzen, ordun, bira, emakumeetan zapiek garrantzia handia zuten hortarako. Eta segunda ze zapi eramaten zuten, bai? Esan nahizun, ea gazteak ziren, ezkonduak zeuden, edo lutoa biltzen ari ziren. Ordun, norbait ikusten baezue, zapi, koloredunakin, loretxoekin, karratuekin, marrekin, eta esan nahi du gaztea eta ezkondu gabea dela. Beraz, hortxe duzu aukera. Apuntatuko et. Nola esan duzu, apuntatu behar detela? Zapi koloreduna. Edo marrazkitxoekin. Vale, perfecto, apuntau. Hori da. Txuri batekin topatzen badezu, berandu iritsi zea. Ezkonduta zeuden. Beti berandu iritsi naiz ni. Bueno, beti bigarren aukera bat egon daiteke, baina ezkonduta zeuden. Eta beltza eramaten bazuten, lutoan zeuden. Bueno, ya... Respetua. Ja, beste hitz batzuk. Ja, beste hitz batzuk. Eta zein zan ligatzekua? Koloreduna. Jarri hemen. Zerbait nahi dezu nerekin? Berandu iritsi zea, gauza bat esan behar dizu. Ni normalean baserritar jantzia jazten detenean, koloreduna eramaten dut. Aprobetxatu behar da. Inoiz ez dakizu. Bueno, hemen ere esan behar da, txain, barkatu. Bai, esan Hola. Askotan hori da. Bia, orain itziar dago bezala hori ez da. Zapia ez da hilea tapatzeko. Zapia da atzeraka, itziar, atzeraka jarri behar da, ez da? Flekilloa beti barrura. Hori da. Ni hori daukat, flekilloa barrura. Hori da, atzeraka eta atzekaldean, hau da, hilea eusten, ez hilea tapatzen. Badakizue urrengo gabonetan begiratuko dugu eta erne egongo bera, ia nola jartzi dituzuen zapiak, bale? Hori neskek, mutilek ez, mutile txapela. Bueno, edo zapia, Xabi, ja gaur egun bakoitzak nahi duna, baina, bueno. Gero, badago dantza bat hor, mutilek ere zapiekin ateratzen direnak, gero komentatuko dugu. Beraz, bueno. Ni koloreduna jarriko nuke. Hortxe, baina, itziar hor zapi gehiago dituzu ere, ez da? Zapi gehiago? Hor, etzen ditun zapi gehiago ere? Edo hori da, hauek, txuria... Txuria eta beltza. Eta beltza, bale, beraz, aukeran. Bueno, hemen itziar, bidali dizkiguzu irudi batzuk, leno ere jarri dugu, baina jarriko dut berriro, eta hemen ikusten da, emakume bat, zapia jantzita duelarik, horrela, nik uste, etzaio kopeta ikusten, baina, bueno,
badirudi ondo jantzita daukala, eta hor bere ondoan familia bat, ez dakit, Xavier, igual nik uste, hor, igual umea, argazki hortako umea Xavier Mendizabal izan daiteke, esango nuke. Bai, Xavier, uste dut zure txikitako argazki bat topatu degula. Baina, bueno, zapia leno horrela jartzen zen, eta tradiziozko, jantzi bada, baina zer gertatzen da Itziar, azken aldian? Ba, begira, norbaitek jantzi bat egin nahi badu, hobe du gutxi gora bera 18. mendeko argazkiren bat edo topatzea. Ze, 19. mendearen bukaeran, 20. mendean, etorri zen euskal jantziaren gainbera. Hasi zen komertzializatzen jantzi hori, eta souvenirs moduan saltzen. Horrek zerrekarrizun, aria, linoa eta kotoia alde batera utzi zirela. Eta jantzia merketzearen alde, erabili ziren, ez dakit nola esan. Bestelako oial batzuk edo... Bestelako oial batzuk eta rasoa asko erabili zen. Gaur egun ikusten da askotan mutilen baserritar jantzian kasaka rasoa. Hori izan zen pixkat merketzearen alde. Olentzeron kasaka hoi, ez? Ola beltza dana atorra. Bai, leno erabiltzen zen kotoia. Bai, eta horrek zerrekarri du, batez ere 1980, gure txikitako garaitikan aurrera, ja izan dela desfasea, bai? Bakoitzak nahi duena egiten du jantzi horrekin, bai? Eta gauzak aldatu indira. Gona luzea zan beti, orain minigonak. Azpiko gonak... Hori ere ligatzeko, ez? Edo ez, edo nahi dutelako, bakoitzak nahi duena. Azpiko gona hauek, orduak eta orduak pasatzen zituztela egiten, ezin ziren ikusi, altxorra zirelako. Gero bat batean, goiko gona altxa eta azpiko gonak agerian. Argi dago, tradizioa aldatuz doala, eta gauza berriak ikusteko jaioak garela ere, eta denetik ikusten da Itziar, eta bukatuko dugu igual tartetxo hau ikusten beste eredu bat, hemen ikusten dituzue argazki batzuk, hau da, euskal jantzia nolabait, ez? Itziar, zuk gomendatzen dezuna edo, nolabait saiatzeko, ez? Olako zerbait txukuna nahi badegu, horrelako zerbait bilatzeko, baina bestela ere, beste aukera, hemen duguna, hemen beste aukera, ez dakit, Itziar, zuk olako jantzirik baldezu? Ez, Itziarrek ez du horrelako jantzirik, baina, bakizue, bakoitzak nahi duen bezala, baina nahi badezue, txukun jun eta elegante, hemen Itziarren aholkuei jarraitu, eta, izango dezue seguraski aukera, earki eta elegante jantzita juteko bida. Nik nire lehenengo soldatarekin egin nuena izan zen traje olako, euskal jantzi elegante bat erosi. Haupa, zuan, gogoratu behar dugu ere gauza garrantzitsu bat. Horrelako jantzi bat jazten degunean, dala gure arbasoen ohitura oroitzeko, ez da? Eta ez mozorrotzeko modu bat. Hori da. Ez da mozorro bat. Orduan, nik alde egiten dut jaztearena, baino saiatu behintzat pixkat txukun eta gure arbasoen jantzi horiek jazten, bai? Ez du balio baserritarrez eta brillantina buruan, mendiko botak, eta... Atiuzkak. Ederki. Honekin utziko dugu tartetxo hau, euskal jantziaren inguruan, eta esan behar dizuet, berri on bat, Josema Arenilla sarpidetu da gure kanalera, beste arpidedun bat, eta aurrera jarraitu behar dugu jaialdiarekin, baina esaten didate, ari direla, gure gurasuak, ari direla mugitzen. Ez dakit zertan ari diren, momentu honetan. Nik horra daude. Bai, hor daude, ez dakit, bira, ikusiko dugu, zertan ari diren gure gurasuak. Aurrera gurasuak. Patxi! Aitor! Patxi, aquí! Patxi, hemen! Jo, izue, zuek, baldak izue zein den zuen semea, denak berdin jantzita joaz. Enfokatzen zu pixka atorrea eta agertuko gero bideoan, ez?
El mío es ese. Ese de ahí, el del gorro. Ganas le pone, pero no da una. Pobrecito. Ha salido al padre en eso. Pachi, aquí. Pa' la mona. Mira, la mona. Oye, ¿pero tú qué haces? Si no tienes móvil. Ya, pero tampoco hay niños. Ya, pues también es verdad, ¿no? Hortxe gure gurasuak, gizajoak, argazkiak ateratzen nola ibiltzen diran gurasuak, Eneko. Ze izaten da hori? Bai, da izugarria. Horregatik, ibili naiz. Begira, Nik kamera berria erosiet. Ni pixkat frikia naizela kolako kontuetan, baina beti pentsatzen dut, horrelako ikusten detenean, olako egoerak ikusten ditudanean eskolan pentsatzen dut. Eta Txominek igual erantzuna emango dit. Zenbat giga sortzen dira guztio mugikorrak batzen baditugu bideoetan eta argazkietan. Txomin, estimazio bat, zenbat giga sortzen dira olako jaialdi baten ostean? 2,711 gigartean. 2 eta 711 artean, ez gara tera batera iristen. Jon Prieto arpidetu da gure kanalera, eta Jon Prietoren arpidetzarekin aurrera egin beharko dugu jaialdiarekin izan ere, lehen hezkuntzara sartu gara. Lehen hezkuntzako lehenengo maila, hain zuzen ere, hementxe dakate apuntatuta. Ze dantza ikusiko dugu? Bai, hauek polka pik dantzatuko digute. Dantza hau, Benafarroko eta Luzaire herriko dantza bat da, inauteri garaian egiten dut. Goiko. Zer da? A ber, mesedez. Baina futbola. Kulturan, gaude. Futbola kulturan sartzen da? Hemen ez, gure saioan ez. Futbolarekin guztitan egon beharra ez du. Eneko, Futbola enun sartzen da. isilduko izuet mikrofonoa, itziar aurrera, mesedez, barkatu, aurrera. Hemen dato, bai. Bueno, baina... Lehen hezkuntzako lehenengo maila, mesedez, aurrera itziar. Bueno, Benafarroko eta Luzaideko dantza bat egingo dutela esan dugu, inauteri garaian egiten dena, eta berez dantza hau Txekian sortutakoa da, eta Europa herrialdeko herri askotan dantzatzen da. Gero eta barneratuagoa daukagu gure dantzen artean. Barrura ba! Aurrera, polkapik. Eta aurrera jarraitzen dugu jaialdiarekin, hortxe Txalo Eroal lehenengo mailakoentzako hori da, ederki egin dut eta eskerrik asko hemendik bideoak bidali dituzuen guztioi eta eder, ohar bat eman behar zenuen, ezta? Esan didazu hasieran, esan behar dut zerbait. Bai, ostras, azten zitzaidala. Hasi behar ginen barkamena eskatuz, ze ziur bideoren bat falta dela. Saiatu geha, errebisatzen ikusten, baina eski 3 egun edo euki ditugu iteko, eta Bai. Batenak ditu zaigula bidean, eta bueno. Jaietan ere gertatu zen, sentitzen dugu asko, baina hori, saiatu, espero dugu ez gogorrein deulan, hori ez izateko hola,
Eta gertatzen bada, ez da lan egite izan. Hori izaten da gure urdurit, ni behintzat arduratzen nagoen gauzarik handiena hori da. Beti igual geratu daitekela norbait horta. Hori da, saiatuko gara danak bertan egoten, lehen hezkuntzako lehenengo mailakoak ikusi ditugu, eta Eder, orain zure gelakoak eta Ainoaren gelakoak. Xabier, ze dantza egin behar dute hauek? Bueno, bigarren mailakoak dira, eta hauek egingo dute, hori esku dantza deitzen den dantza bat. Orduan, eskudantzak berez, bi modutara egin daitezke edo bi izen hori erabiltzen da bi kasutarako bat, gaur egingo dugun bezala, eskuekin jolasak egitea, ritmoa jarraituz, eskuekin, orain, eneko eta hauek egiten nahi dian bezala. Eta bestea da, plazara ateratzea eskutik helduta, soka luze bat eginez, Horre egiten dira, badioz, aurreskuak eta horrela egiten dira, gero komentatuko duguna. Orduan, bi modu horiek, guk egingo du lehenekoa da, dantza, jolasak eraman, ritmoa eraman, esku jolasak eta esku golpeak emanez. Bale? Hori ingo dute bigarren mailakoek eta oso ondo prestatu dute gainera. Venga, gozen ba. Aurrera bigarren maila. Eta, bueno, hementxe gaude bueltan txalobero bat, bigarren mailako entzat, nola nabaritzen den Eder Pikazaren ikasleak direla izan ere, jaietan ere esan genuen. Ederren ikasleak beti izaten dira musika eta erritmo aldetikan, privilegiatu batzuk, ze irakasle gutxi egongo dira, hain ondo dominatzen dutenak afinazioa eta erritmoa eskola honetan. Bai, afinazioa hori izan behar nuen. Baina, Xabier, eta itziar, eta ze pasatzen da, Xabier? A ber. Zer? Ez aldeu esan, oain arte ezin dala mozorrotu. Bai, baina. Ez gaude inauteritan, baina, mozorrotu baitez. Orain datorren dantza ere sar dezakegu. Lehen hola esan komentatu dugu baztan inguruan daudela irri dantza deitzen diren dantza multzo bat. Bueno, badaude beste leku batzutan ere egiten direnak. Eta zehazki guk daukagu bat sorgin dantza deitzen dena eta erabiltzen dira olako zorroak eta orain Itziarrek komentatuko dio pixka bat dantza honi buruz zerbait. Bai. A ber, dantza hau Gipuzkoako Lasarte Horiako dantza bat da, baino jatorriz esaten da Bergarakoa dela. Bai? Irri dantzen taldean sartzen da, eta dantza hontan erabiltzen diren jantziak, mozorro bezala erabiltzen dira, bai? Irria eta jaia egiteko zirelako. Emakumeak gizonaren itxura hartzen zuten, gizonek emakumearen itxura. Gaur egun, esan daiteke horrek ez daukala leku finkorik, bai? Pentsatzen dugun bezala, ze gona ez da hartzen bakarrik emakumearentzat bakarrik, baizik eta jantzi bat, generori gabeko jantzi bat, bai? Baino garai hortan, beste pentsamendu bat zegoenez, banaketa hori zegoen. Beraz, dantza hontan zapia horrela jar daiteke. Ados. Beraz, sorgin dantza LH 3. mailakoak, ezta? Bai. Kristina, Itziar eta Alaitzen gelakoak diren hoiek, oraintxe ikusiko ditugu hemen, aurrera 3. maila.
Eta hortxe txalo bero bat 3. mailakoentzat. Ederki egin duteta sorgin dantza, sorgin dantza antropologian eta folklorismoan aditua Txomin Elorza. Ezagit, sorgin dantzak. Bai. Nik sorgin dantza egon den ez dakit, baina sorgin eiza bai. Ez dakit fijatu zeaten, kaza de brujas esaten da, ez? Lehen marxista bat geneukan. Grouchoren jarraitzaile, ustez, baina marxista. Eta hori de repente, desagertu da. Caza de brujas. No hay más. Hau izan da txistako, Ez dut ezer ulertu, Txomin. Ni bai. Hortze hon, Groucho Marx. Marx, Groucho Marx, jo. Zan dizue txistea zala. Hau izango, Mesedez, gure txatean zerbait egin dezakezuena. Batetik, 0tik 10 puntuatu Txominen txistea. Zer txiste? 30, Txomin. Niko 30. Haze galdera. Hemendik segundu batzutara, ze horretardoarekin doa, hasiko gara hemen ikusten, sekulako zenbaki dantza, hortxe sorgin dantza, eskerrik asko, Txomin zure, matizazio honengatik, sorgin eiza, eskerraia ez den olakorik ematen, gurean, eta hementxe, azten dira zenbakiak, 0. Odei Perezek, 0. Zazpi, Jose Marenillas, 0, Jare Roca, 0, Irene Amondarain, 1000. Ane de Miguel, zazpi. Usue bikoña, zazpi. Neiko lortzen aitea, Txomin. Endikakano bat. Bai. 0. Eta gero, hemen bate jartzen du, haupa LH3, hemen batzu daude, bakoitza berera. Pues aurrera jarraitzen dugu. LH3ko bideoa ikusi dugu ez, edo ikusi behar dugu LH3ko bideoa. Ikusi dugu, sorgin dantza LH3ko. Xabi, eta orain, 4. mailakoa aurkeztuko diguzu, ezta? Bai, laugarren mailakoek egingo dute Inude eta Artzaien konpartsa. Xabi, ez zaizu entzuten. Xabi. Norbaite zapaldu dit, ez dakiz zer gertatu da. Ez, Xabi, benetan, ez dakiz zer izango zen, baina, segi. Ez, komentatzen nahi nintzen, laugarren mailakoek, rotula gailua hori zait, Inude eta Artzaien konpartsako dantza ingo dute. Inude... Xabi, berri, igual ari zara ukitzen. Xabi, igual ari zara ukitzen. Kemena, ez dakiz, norbait sartu da mena azpian eta teklari emateio. Xabi, ez da ezerra ditzen. Ez zaizu ezerra ditzen. Esaten digute, gurasuak ere kexaka ditugula. Ez zaiola Xabiri ezerra entzuten. Ikusiko dugu, haber zer esaten duten gure gurasuek. Wifi aumendala esaten dute, Ander. Wifi-a izan daiteke? Ea zer dioten gurasuek. Aurrera, gurasuak! Aizue, entzuten aldezue zerbait, zuek. Entzuten da, baina ulertu? Eso, ulertu de ulermena nada, pero dice todo en euskera y yo no me entero de nada. Ya. ¿La camiseta hoy? ¿Cuál está? ¿La de la corrica? Me regalaron. Oye, mira, el hombre este de baile sabrá un montón, pero de megafonía no tiene ni idea. Ja, egia da. Urtero berdin, gaina. ¡Ez da entzuten! Eta hortxe, Xabier, ez dala entzuten, ez da entzuten, zenbatetan, gurasuak hor zaudetenak ikusten, gertatuko zitzaizuen, ezta? Xabierrek ematen ditula sekulako azalpenak eta ongi prestatzen du, baina batzutan bakarrik, Xabier, ez da ulertzen. Baina intentziona daka Xabierrek, Mimikaren hizkuntza ikasi beharko eta hurrengo urterako aurkezpena arazorik gabe izango.
Bueno. Bueno, Javier, esan dizugu gurea zala kontrola, gurea zala zea, eta bueno, pues betetzen ari gara. Nahi badezu, saiatu aurkezten laugarren mailakoen kanta. Dena den, Txomin, galdera bat egin nahiko nizuke, orain megafonia dugu, baina garai batean, Arratiako baiaran, erromeriak egiten ziren, baina megafonia gabe. Nola zan posible altabozi gabe jendeak dantza egitea? Hankak zituelako. Baina nola aditzen zuten musika, ez bat zeon altabozik. Txiste honi ere nota jarri behartzaio, eta oso nota. Baitu belarrikin talantza hankekin, Ander. Hoi da. Dituzunak. Bueno, Txomin harrapatu dugu gai batean, igual ez duna inbeste kontrolatzen, soinuarena, bera antropologoa da, orduan. Bai, megafoniak ez. Zer, Txomin? Afoniak euki ditu dela, baina megafoniak ez. Megafoniak, claro, afonia baldin bada ezin dezula hitz egin, megafonia eukitzea da, hitz egiten dezula oso altu! Bueno, Xabi. Txiste maia izugarria. Aurrera egin behar dugu, bestela lauterdiak izango ditugu, ja, ondo goazen bora, zer? Lauak izateko 6 minutu falta zaizkigu. Eta laugarren mailakoen... Deneko probatuko mikrofonoa, probatzen. Proba, a ver. Bat bi, entzuten da. Ondo doa. Probatzen. Bai, entzuten da. Bai, aurrera, Xavier. Bai, bueno ba. Orain amar, jaso. Orain laugarren mailakoak. Eta espero dut, ez diala inor sartuko emendik, mikrofonoak entzea. Bueno, oraingoan, Inudet hartzaien konpartsaren dantza izango da. Donostiko dantza da, inauteritan egiten da, eta hemen esan dezakegu, danborradako musikaria izan zen, Raimundo Sarriegi, danborradako musikaria, kaldereroak, ere musika hauek egin zitula, eta pixkat oinarritzen zen Donosti handitu zanean, eta jende diruduna eta etortzen hasi zanean, ona, aurrak zaintzeko ekartzen zituzten, beraiekin etortzen ziren, edo hemen kontratatzen zituzten emakumeak imitatzen dituztela. Eta gero, hartzaia dira, inguruko baserrikoak jaisten zirenean, neskame horiekin dantzatzera edo ligatzera, orain ere ligatzearen atera da. Dantzan ikusten da, ligatzearena askotan ateatzen dela. Bueno, ikusten zuen, zapi zuri hori eramango zuten emakumeak, eta horiek dira Inudeak deitzen direnak. Bale, orain laugarren mailakoen dantza ikusiko dugu. Aurrera! Aurrera laugarren maila! Bueno, eta hementxe laugarren mailakoen zea hori, dantza, txalobero bat, haizu itziar, zukor panpin bat duzu, ezta? Bai! Begira, egingo dugu froga bat, itxuin pixka bat, A ver. Ai, Juanba. A ver, zuk fuerte botatzen badezu goraka, oso fuerte botatzen badezu goraka, baina super fuerte, zeren itziar dago errenterian, nik agian hartu halko dut. Venga, ba. Baina borta berdezu super fuerte, Iritsiko da. Nik uste baietz, venga, bota! Gero bueltan, eman, Bai, emango izan. Tairu! ¡Ojo! ¡Tararan! Vale, Itziar, zurekin doa, Juanba, Ander, orain zu bota fuerte eta ea ederri agertzen zaion. Ez etuzte. Bota, Ander. Bota fuerte. Fuerte, bota. Itziarri bueltatu behar diot. Ez, bota. A ver, botako izute, badoa. Bita.
Baina fuerte, egia zer. Juanma Pasatu ditzea. Lasai, Juan Bari ez zaio zer gertatzen. Ai, amatxo baitia. Ai. Bueno, Juan Bari santua da, badaki Sí, gara. lasai, saldu dago. Oh, eskerrak, txalo! Iritia, horretetan iritu. Buelta osoa, Bai. Bueno, Zema kilometro inditun. Xabier, inudet hartzaietan, uste dut lasaieko anaiak ere azaltzen direla Donostian, ezta? Inudet hartzaiet, bai, noski. Eta zergatik da hori, ze pertsonaietako bat lasaieko anaia da. Bueno, bai, berez... Nere anaia. Da, inudet hartzaietan ateratzen dira garai hartako pertsonaiak, eta pertsonaiek, haien artean, lasailetarrak erean zeuden. Lasailek izan zuen eskola bat Partezarrean, Donostiko Partezarrean, orain Los Angeles deitzen den eraikuntzan, hor izan zuen. Eta orduan, gaur egun, Kresalak ateratzen du konparsa hori, eta ateratzen ditu garai hartako pertsonaiak. Horien artean, hori da, eta orduan haien artean, fraileak, eta orduan fraileen artean, eta monjak, eta holakoak, eta ateratzen dira, lasailetar anaiak, Hola, bueno, laugarren mailakoekin inude eta hartzaiak aurrera jarraitu behar dugu, baina badakizue gustatzen zaigula horrelako saiotxoetan, dantzaz gain, jolasak proposatzea. Beraz, jolas bat proposatu nahi dizuegu, eta Xabi, jolas hau zure omenez, deitu diogu Xabier Mendizabal jolasa. Izan ere, Eneko Laziregik anekdota bat kontatu nahi du Xabier Mendizabalen inguruan. Esan dugu Xabierrek broma asko egin dituela, bere, zenbat urte dara mazkizu irakasle bezala, Txomin? Osa, Txomin, Xabier? Bueno, Txominekin ere honintzan, Eta Txominerekin. Ojo, zenbat urte? Ojo aldato. Ni sartu nintzen... Nik anekdota dakat. Lasaile sartu nintzen 82an. 82an. Hortaz, Txomin zenbat urte, 82an sartu bazan? 80 eme. Zortzi, hau izan da, 38 garren ikasturtea. 38 ikasturte Xabierre bai, Txomin, Txomin antropologoa da, baina matematikoa ez. Bueno, Xabier, ez bakarri, Txomin. Anderreren ere gelakoa izan zen. Eta nabaritzen da. Eder ere, baina beste klasean zegoen, eta Eneko ere bai, itziarren duen euki ikasle bezala, baina, Xabier. Orain, Enekok eta Txomine ni baino hile gutxiago daukate, pentsa. Eneko bizarra, bia bizarra daukate, baina hemen niko hendi pixka badauka, baina behaiek gutxi. Nere ikasleak izan da, eta pentsa. 38 ikasturtetan izan duzu denbora, ziria sartzeko zure ikasle, irakasle eta praktiketako ikaslei ere. Eta hortxe dugu, Eneko Laziregi zurekin praktiketan egon zela, eta praktiketan zaudenean jartzen dizkizute lanak, normalean lan erresak zeren, praktiketan zaude, eta izu, ikasi behar dezu, baina lasaitasunez, eta pixkat neurrian, baina Xabierrek froga estremoak jartzen zituen, eta Eneko ze froga jarri zizun zuri? Eta lutxo hori uste dut ere. Irakasle praktikak egiten nengoen, eta Xabierrek esan zian, naizu, hemen badaude euskal kanta batzuk, bai, abesti batzuk, gabon kanta batzuk, eta aterako diezu letra. Eta esan nion, pasa, eta eman zian kaset bat. Bueno, zuek ja ez dakizute ez da zer den kaseta, baina, bueno. Eta jarri nun, eta abest batza errusiar bat zen abesten. Edo nik etzan bat ere ulertzen. Eta ordu nik hartu nun kaseta, eta Lutxo ikusi nuen, eta esan nion, aizu Lutxo, Xabierrek eman dit lan hau, baina ezko denboraz gaizkina, zuk egingo dezu eta letra atean jozu. Eta ni marroia beste batei jarri. Earki, bueno, Xabier ondo zebilen, baina Eneko ere etzan atzean geratu. Horregatik oraintxe jarriko dizuegu bideo bat. Oraingoan bideo bat izango da, eta asmatu beharko duzue euskal kanta honetan zer dioten. Pixkat kokatzeko. Gurasuek ezagutuko duzue Aiton Amonek gehiago. Joselitoren pelikulak, garai bateko pelikulak, ze pelikula ederrak. Eta hemen txe uste dut pelikula honen izen buruan, ez dut apuntatu, eta baina uste dut, la increíble historia de Pedrito Handia dala. Bertan azaltzen zaigu erromeria bat, euskal erromeria bat. Bueno, euskal erromeria xelebre bat, baina tira.
euskal erromeria bat, eta bertan Joselitok kantatzen du gaztelaniaz, baina momentu batean sartzen ditu berso batzuk euskaraz. Beraz, lehenengo entzungo dugu gaztelaniazko zatia, eta gero euskarazko zatia. Eta zuen lana izango da hori deszifratzea. Deszifratu, jarri dezakezue txatean, edo esan behar nuna bilduak askabil, baina ez idatzia bilduak askabileraz, ezin diot kasu handirik egin, nahiko landu dalako. Bestela, apuntatzeko, eta astelenean Classroom batean, jarriko dugu dokumentua. Oida. Letra sartzeko Classroomen, bale? Ikusten zaudeten guztiak, bidali email bat Xabiri, asteburuan letrakin. Eta erantzun behar dezu, Javier. Beraz. Bueno, ondo, asmatzen duenari igoko diogu nota bat, edo, ez? Oida. Informetan jarriko diogu euskarako nota bat. La increíble vida de Pedrito Andía, Joselito euskaraz, aurrera. Cuando llegue el otoño te diré lo que quiere mi tamboril. Sin que nadie me logre ver saltaré las tardes de tu jardín. Al pie del olmo rústico voy a cortar una flor. Al pie del olmo rústico quiero entregarte mi amor. Hau da variada torenea, neul jakingo deteregin. Harta zura erapaleana poro aratelagin. Laran, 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 lara, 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 la. Laran, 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 lara, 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 la. Hau da variada torenea, neul jakingo deteregin. Harta zura erapaleana poro aratelagin. Laran, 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 lara, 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 la. Laran, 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 lara, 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 la. Hau da variada torenea, neul jakingo deteregin. Harta zura erapaleana poro aratelagin. Laran, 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 lara, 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 la. Laran, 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 lara, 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 la. Bueno, hortxe, eta ojo, zeren orain azaldu zaigu hemen abisu bat, eta nila larritu naiz. Espero dut ez digutela bideoa moztuko, ze karaokearekin egin ziguten. Jartzen du kontuz, jakin dezazun, copyrightun audioa eta bideoa aurkitu dugu zure erreprodukzioan. Agian erreprodu eta 3 puntu. Ez zer gertatu daiteken hemen. Eske Joselito sartu ez dut baimenik gabe. Joselitoren irudi eskubideak. Hortxe, hor norbait ibiliko da kobratzen oraindik horrelako pelikula ederrengatik. Bueno, Xavier, zuk badakizu erantzuna, ezta? Erantzun zuzena zuk baduzu. Bai. Vale, bidali Xavierreri, nola da zure korreoa? xaviermendoza@lasalledonostia.com.net eta hori, ez? Xavier Mendoza. xaviermendoza@lasalledonostia.com.net eta .inf. Bueno, ez jarriko, ze bezala igual itxi egiten zaitu. Horrela, bidalita. Badakizue Xabierren korreoa zein den bilatu dezakezu. Espera, astelenean Classroom jarriko dizuegu lasai eta hor sartuko dituzue. Ez badakizue Xabiren korreoa idatzieneko hori galdetuz ea zein den. Nere korreoa epikaza@lasaiedonostia.com. Vale, eta edozein keja baldin badezue bideoaren inguruan idatzi neri zuzendaria bildua lasaiedonostia.com. Aurrera jarraitzen dugu LH bostekoen dantzarekin, Itziar, zer dugu orain? Berako makil dantza egingo dute. Dantza hau Nafarroako bera herrian egiten den paloteo bat da, abuztuaren 3an San Esteban jaien barruan. Bai, 10 dantza dira, eta Lapurdiko makil dantzekin badu erlazioa. Gertu daude, eta hor badaude erlazio nahiko. Dantza hauen artean. Ederki aurrera, eon. Merkatuta neukan HH bost. Hau da LH bost. LH bost garren mailakoak egingo dute. Vale. Aurrera LH bost garren mailakoak. Paloteo.
Eta hementxe motza izan da, Eder, motza izan da bideo hau. LH bostekoen bideoa, bueno, esaten da, Claro, Hori da, hauek ere txalua merezi dute. Bueno, esan beharra dago bideoetan, bidaltzen dizkigu zuen bideoetan, ja ikusten dela deseskaladan gaudela, Bigarren fasean gaude, ezta? Bigarren fasean, bai. Eta ja, bigarren fasean egin daitezke gauza pila bat, eta haien artean, eskolarako bideoak grabatu kalean, beti ere baldin bada 10 lagun baino gutxiagoko taldeetan, 2 metroko distantzia beteta, eta ezin bada 2 metroko distantzia bete, maskarillarekin, eta bar, luze bat. Ez da ala, Txomin? Bai, ala da. Bueno, Txomin, nola ikusten ari zara pixkate saioa eta dantzak, eta, bueno, ze impresio, ze... Ni pila ikasten, egia esan. Ja, Euskal Erromeriak ez dakit baina, Euskal Buleriak ikusi ditut, hor urretxindor txikiak edo eskainiak, eta... Urretxindor txikiak? Urretxindor Pequeño txikiak. ruiseñor. Txomin, esaten duzu, buleriak eta Xabi, zuk Euskal dantza egin zenuen urteetan, baina enekok deskubritu du argazki bat, pixkat investigazioa eginda, topatu du argazki bat, hor nunbait jartzen duela zalantzan zure dantzari ibilbide hori. Euskal dantzari gutxienez ibilbide hori, eneko, zurea da esklusiba. A ber, zer? Bai, bueno, argazki bat topatu dugu, eta hor dizakit Euskal dantza edo Sevillana egiten aizean. Bai, hor postura bat, Sevillana postura bat, horra beste gordantzan edo. Baina, zer, sevillanas holandesas edo sevillanas. Sevillanas. Egia esan da. Xabi, zuk ez duzu argazia ikusten gure ikusentzulek bai ikusi dezakete oraintxe bertan pantailan, eta hemen zaude... Gainera, badaukat, datu bat, modan jarri zan, Madonak egin zuen hor Euskal dantza eta bere kontzertuan horrela, eta ematen zuen oso originala, baina lehenengo fusioa Euskal dantza eta Sevillanan artean Xavier Mendizabal izan zen. Xavier egin zuen. Xabi egongo da urduri esaten, ze argazki jarriko bote zuten. Bueno, bertan ari zara nolabait gona edo horrela goraka moitzen bezala, eta beraka begiratzen dezu eta hor edalontzi bat dago lurrean. Xabier, edalontzi baten gainean, hor ondoan txikian jarri dugu beste argazki bat, ez da Xabierrena, baina ikusteko, hor... Bai, ikusten dut. Ez dakigu edalontzia puskatu zen edo ez? Ez. Etzan puskatu? Hori ez. Ez, hori da, bueno, hau berez da, ez da sevillana, eta ez da, ez holandesa, eta ez. Hau da, Zuberoako maskara da, ditzen dena. Eta Zuberoako maskaradak egiten direla ere inauteri garaian, eta egun osoa pasatzen dute dantzan herri batean, eta igandez leku desberdin batean egiten dute, eta badago, personaia bat ditzen dena kantinera. Eta kantinera izan daiteke bai gizona edo bai emakumea, eta hor neri kantinera bezala tokatu zaidan, eta pololoak erakusten da guzti. Eta orduan hor edalontzia jartzen da, dantza batean edalontzia jartzen da, eta saltatu behar da, bueno, ardo pixka batekin, eta gainean saltatu behar da. Kasu honetan gaina kantinerari 4 aldiz saltatzea eta jartzea tokatzen zaio, eta neri, paper hori neukan dantzari bezala, eta hori, ez zitzaidan erori, eta gero ura ez, ardoa edateko aukera izan nuen. Gero edaten da ardoa. Botatzen badez, erortzen bat zaizu ardorik gabe geratzen zara, baina ez badezu... Horretik saiatzen zeatein beste. Horretik saiatzen zeatein. Argazki horretan gainera ikusten da, ja Xabier eskonduta zeola, zen txuri-txuriz digoa. Hombre, argazkia txuri beltzean da, beraz, ez badu abeltzez txuriz doa, tal cual. Jantzia beltza da, hori beltza da, baude gero beste batzuk urdinak, baina... Eta... Horrela da, bai. Xabi, aipatu duzu maskara da, Txomin, maskara da Euskal tradizioan, eta maskarak gaur egun ere, erabili behar ditugunak, kalera ateratzeko, ezta? Bai, batez ere, merkeak ez baldin badira. Merkeak ez baldin badira, maskaraz direlako, bai. Bozkatzera, berriro bozkatzera. Bai, zero. Mesedez... Madonna Marimandona, hori garbi. Bueno, kaukorikura, hori ikusi behar dezu, kaukorikura jarri YouTubeen, eta bueno, hor daude kanta batzuk, zoragarriak. Eskerrik asko Txomin zure matizazio honengatik,
Eta pasatu behar gara 6. mailakoen bideora, 6. mailakoak aurten bukatzen dutela lehen hezkuntza, hurrengo urtean lehenengo mailara DBH-era eta ze kursoa tokatu zaizuen zuei aldaketa egiteko, Mentxe gusto apokalipsi bete-betean, Xabier, tokatu zaie aldaketa egitea. Bai, pena handi alde batetik, despedia egiteko eta, aukera gutxi izan dutelako edo izango dutelako. Baina, dantza behintzat polita tokatu zaie, baina oso zaila, dantza oso zaila hola bat batean etxean ikasteko. Horregatik, guztia merezi ez zu etxalo handia, baina bereziki 6. mailakoek asko handiagoa. Egin duten esfortzua grabatu dutenak eta handia da. Beraiek grabatu dute edo egin dute dantzari dantza Bizkaian, batez ere dantzago egiten dute. Oso dantza zabalduta dago eta egiten da 8 gizonezko edo orain ja emakumeak ere sartzen hasi dira eta dantzatzen dute gero banan-banan edo binaka edo launaka edo horrela. Eta orduan hau da banan-banan dantzatzen dutena. Horregatik deitzen da banangoa. Gero dago binangoa, binaka dantzatzen badute, gero dago 8 sortziak dantzatzen badute eta horrela. Eta irunaka dantzatzen badute? Zenbat? Irunaka? Ez dago irunaka. Irunangoa ez. Irungoa, ez? Irunen egiten bada, irungoa. Hori bai. Barkatu Txomin, hori zure terrenoa da. Hori da. Hauek hori banangoa egin dute eta oso dantza berez nahiko zaila hola bat batean ikasteko, eta benetan txalo handi bat, grabazio ederra bidali dituztela. Banangoa ikusi aurretik esan behar dizuegu, oraindikan beste sorpresa bat geratzen dela, beraz, etzazu egin, porque hori ere jaialdian ikusten dugu, Nere semeak egiten badu dantza, piesen polborosa, eta ez. Oraindikan sorpresa geratzen zaigu, eta... A ber. Sorpresa bat, 6. mailakoena, eta gero. Bueno, sorpresa bat baino gehiago, beraz, 6. mailakoak, nola zan, Xabi, banangoa? Banangoa, venga, dantzari dantza, banangoa. Aurrera! Txaloero bat, 6. mailakoei ederra egin dute eta, bueno, Eder, hementxe jartzen dute txatean, bukatu ja, bengo, joetio, ñate, bale. Agur bat, naia, ni eseri. Naia, ñate bale. Ñate bale. Bueno, ñate bale esaten digote eta bukatzen joango gara, baina horren aurretikan, zuek dantza egin dezue,
guk ere dantza egin dugu, ez da ala, Neko? Bai, gu ere dantzan ibili, gea. Gu beti dantzan. Prestatu dugu dantza bat. Ze dantza egin dugu? Itziar. Ze dantza egin dugu gure ikaslentzat? Agurra egin dugu, irakasleok, maitasuna handiz prestatu dugun dantza bat. Eta bueno, dantza hau Gipuzkoako dantza da, aurreskuaren zati bat. Herriko festetan egiten da eta soka dantzaren barruan dagoen zatitxo bat da. Oso ezaguna, ezkontza, agurra eta eskaintza momentuetan egiten dena. Beraz, eskerronez, uste, irakasleon partetikan, hortxe doala. Zuentzat, aurreskua. Aurrera irakasleak. Baina, itxoin. Itxoin. Lehenengo Xabi komentatu behar. A ber, Xabi zerbait esan behar dula. Ez aldago argazki bate hortik. Bai, Xabi, baina hori gero zan. Vale. Baina ja hemen gaudela, eta barruan gaudela. Xabi, bidali diguzu argazki bat, sartuko dugu argazkia. A ber, zer ikusten dugu irudi honetan? Zer? Orain sartu duzu Sartu dut zuloarena. Nork bidali dizu argazki hau? Vale. Ez, hau da, irakasleo dantzatzen ari garenean, bakoitza bere etxean grabatu du, ez? Orduan, hori da Felixen etxeko teilatua. Zuzenean gaude, ez, Ander? Bai, Felixen etxeko teilatua. Xavier, zuk badakizu... Felixek, bakizu gertatu zitzaion Felixi. Aurreskua dauzka, momentu batean hiru salto egiten dira, hiru jauzi egiten dira, hiru salto horrela. Tarirariraron. Ta orduan Felixek egin zituen hiru salto talako batean hirugarrenean pum, teilatutik atea zan. Ta hori da teilatuko zuloa, hori gelditu da. Horregatik gero grabazioan ez da agertuko, baina bueno, jakintza zuen Felixek ere saiatu zala hortan. Bai, Felix hospitalean daukagu, bentatua burua. Ados, beraz, orain bai, Felix gabe, baina Felix saiatu zan ere, aurrera, aurreskua, oraingoan bai, oso osorik. Aurrera! Eta hortxe irakasleen agurra, Xabi, esan dizugu programa honen hasieran, zuk askotan, bakizu erderaz esaten da, donde las dan las toman, eta zure agurra ere jaso genuen, hemen bideoan azaldu dena da bat, baina Xabik agurra bidali behar zela esan genuenean irakasleen artean, Xabirrek hau bidali zuen, begira ikusi. Hortxe, Xabier, hola egiten, kamerari. Agurra, Xabier, agurra. Bueno, irakasleek bidali behar zituztela bideoak eta agurrak. Eder, nola izan da prozesu hori? Zer eskatu zan, irakasleei? Zer eskatu zitzaien? Hemen ere berriro barkamena eskatu. Eta jakin, Xabierri aldatu diogula gidoia, ze berak ere bideo guztiekin, esan genuen, bideoa hasieratik bukaerara grabatu behar da, ze gero editatzeko asko zerresago, ez da gizar. Zegin du berak, irakaslei esan, nahi dezu zatia bidali, zuek 15 segundu, zuek 17, eta
Horregatik erabaki genuen. Claro, eta eguna. ze gertatzen da, irakasle bati esaten diozunean nahi dezun zatia bidaltzeko, begira, irakasle batzuk zati hau bidaltzen dutela, ikusi. Hoi da. Hortxe ikusten ari gara, pixka txatatuta dago, hori formatoarekin arazo izan degulako, baina gaizka ikusten ari gara une honetan, eta hau da gaizkak bidali zuen zatia, hasi eta buka. Hortxe, gaizkaren zatia, hasierako zatia. Ez zuen gehiago bidali, hori da, gaizkarena duguna, gaizkak geldi, hola? Horrezkoak ere badu momentu hori. Aizue, barkatu, baina ja, bukatzen joan behar gara, baina esaten didate gurasuak ditugula. Aiba. Gurasuak, berriro gurasuak. Hor nunbait galduta daudela. Aurrera gurasuak. Zue, ordu bete daramagu hemen, eta zator inor. Ja, ez dakit, zerbait arraroa gertatuko zan, hemen ez dago inor. Mira, yo no sé vosotros, pero yo me voy a mi casa porque tampoco estoy aquí para perder el tiempo, o sea... Eta kalejiran juten bagea? Eso, kalejira. Bale, baino, aizue, 2 metro. Ah, vale. Venga, bat, bi, Hasi. Vale. Eta hementxe gure gurasuak azkenean etxera joatea erabaki dute, ea berriro bueltatzen diren, aizue, agian bueltatuko dira gurasuak, ez dakigu, hor ikusiko dugu, ea zer nolako arrakasta duen honek, eta ea zenbat keja jasotzen ditugu, horren arabera, gurasuak egongo dira, edo ez dira egongo. Lagunok, amaiera arte iritsi gara, agurtzeko unea iritsi zaigu, bakoitzak zerbait agurtzeko, Itziar? Bizitza dantza bat dela, eta beraz jarraitu dantzatzen. Haupa, hortxe, mezu ederra, Txomin? Bideo hau ikusita, esiek, eta gaur ere hemen ikusegu, ez digutela zer honik ekartzen. Esirik ez, beraz, mezu ederra, Xabi, aurrera. Bueno, Euskal Herrian, Euskal Dantza ederrak ditugu, ikasi, aprobetxatu gero taldeetan, plazan, dantzatzeko. Venga, animo! Haupa, hortxe gonbidapena, Eneko? Placer bat izan dela gaur ere zuekin egotea. Egia da ondo pasatzen degula, espero dugu ondo pasatzea zuek ere. Eta segi dantzatzen, hori da mezua. Eta, Eder? Mila esker horregotatik, berriro ere barkatu baten bat ez badagertu bere bideoa, nahi gabe izan da, eta gogoekin gaudela zuek ikusteko, baina gogoratu, 200 suskriptorekin, zuek gu ikusiko gaitu zuek gehiago. Osoto, eta hoxe, amaitu dugula gaurkoz, eskerrik asko horregon zareten guztiei, esango genuke, espero dezagun, eta hau benetan esaten dut, eta serio esaten dut, espero dezagun hau izatea horrela egiten dugun azken streaminga, zeren guk nahi deuna da eskolara bueltatu zuekin egon, gertu egon berriro, zuen ondoan egon berriro, eta eskolan egon, Moldatzen gara, moldatuko gara edozein egoeretara, zuengatik, baina aizue, faltan botatzen zaituztegula pila bat. Ea udarata gero ederki bueltatzerik dugun, eta pixkanaka normaltasuna berreskuratu, eta bitartian, hementxe izango gaituzue. Pantailaren atzean, aurrean, edo... Ander itxoin, Ainoa Aristizabal barkatu, berea falta. Bidaliz ikusteko, gurasuak ikusteko irakasleen bideoak ere faltatzen direla, aizue. Pues hori da, esan dakoa, musu handi bat guztioi eskerrik asko horregoteagatik, eta urrengoan aurrez aurre, ea elkar ikusten dugu. Musu bat! Haupa zuek, aio! Aio! Aio!